Markina Semengo udalak eta jai batzordiek antolatute, herriko eta inguruko trikiti zaliek alkartute, bigarren trikitizia txapelketie aurkeztuko dugu momentu honetan, gaur zabalduko da izen emotie, abenduan 31 arte. Hemen daukagu kartela, bixertik aurrera eskuragarri eukiko dozuena, eta baldintza orokorrak ondorengoek izango die. Helduen trikitizia txapelketi edanez, Euskal Herrixen eitzen dan bakarra, 22 urtetik gorako trikitilari edo pandero joliek parte hartu ahalko dabe, eta finala aurrez aipatu dugunez, maixatzan 11an ospatuko da baserri edo okela egunien izango da. Finala unifrontoian izango da 8 bikoterekin. 8 bikote baino gehiak izen emoten badabe, kanporaketak egingo die, eta hori aurrerago zehaztuko da, zelan egingo da. Bikote bakotxak 3 pieza joko ditzu. Bertan emoten dugu zenak bi aukera. Alde batetik, aukeratu lehken aukera bat izango litzake. Trikitizie, harine eta balsa edo rantxera bat izango litzakez, baina euskerako letrekin. Edo beste aukeri izango litzake, poru salda bat, fandangu eta balsa edo rantxeri guligur joko biko litzake. Hor bi aukera hartien, finalako aukeratuko pareja bakotxak 6 pieza joko litxuk esan. Eta gero, 8 bikote aurkeztu ezkero, sarixek izango litzakez. Lehenengo gaukeko lauke 1.000 euroko sarixe eta txapela, bigarren sarixe 700 eurotan eta horri garrixe eukiko laukie, hirugarrenak 600 euro eta horri garrixe, laugarren sarixe 300 eurotan baloratu gongo litzake, eta handik 8 bikotera bitxarteku epe, dieta bat jasoko laukie. Baitxe esan biharra da, kanporaketi 8 bikotetik gora apuntako balitzakez, bikote danak aukiko laukiela euren dietien. Gmail bat sortu dugu, misa.trikitizia-txapelketa@gmail.com, eta bertara idatzi biko da, eta geuk erantzungo dugu, behar dizen oharrak emoteko, eta beste barik, labur-labur, lehenengo helduen trikitizia txapelketik emaitza oso hona eukiba, 8 lagun frontoien, Euskal Herrixen eitzen da bakarra da, helduentzako, bere alde honakin da bere alde txarrekin, txapelketi daukezenakin, baina gure helburu da euskal kulturari eta trikitiziari, geure bultza da txu emotie Markina Semendik, eta posgarrixi da alde batetik, Euskal Herrixen bakarrak izetik, eta beste herri batzuetan be animeten dizen.